ikusmiran berri bat jasoko zenuten, absentismoaz, eta bideo honen bitartez bertan agertzen den azterketa xehetzen ahaleginduko gara. Lehenik eta behin tituluan jartzea harreta, eta absentismoaren kelainoa argitzen deitzen da izan ere, azterketa honetan absentismotzat jotzen den horren atzean dagoen errealitatea argitzea izan da helburutako bat. Ez hainbeste absentismo tasen ezberdinen arteko alderaketa edo bilakera edo kontabilizazio bat egitea. Horretarako, lehenik eta behin egin duguna da absentismo kontzeptu horren atzean zer dagon modu ofizialean edo eta araudi edo normatiban arreta jarri dugu. Adibidez, lanaren nazioarteko erakundeak kontzeptua definitzen duela, absentismoa definitzen du lan egin gabeko ordu gisa justifikatu edo justifikatu gabeko hutsegiteak ere kontemplatuz, nahiz eta ezberdinak direla onartu. Espainiar Estatuko langile estatutuak aldiz modu koertzitibo batean jasotzen du absentismoa, eta estadistika erakunde ofizialek ez dute absentismoa deritzon adierazle propiorik neurtzen. Eta absentismoa deritzon tasa adosturiko lan ordu eta lan egin gabeko orduen arteko koefiziente bat kalkulatuz lortzen da. Esan beharra dago, zailtasunak ere lortzen direla, segun eta ze estadistika erabiltzen dugun, oporraldiak kanpo utzita lan egin gabeko egunak zenbatzeko, beraz, errore margen edo sesgo nahiko handia egoten da. Eurostatek, adibidez, 2020 urtean, estatu ezberdinek publiko edo estatu ezberdinen barruan publikoak ziren tasak alderatzeko araudian aldaketa bat proposatu zuen eta 2021 garren urtetik modu honetan neurtzen da. Eta da, erten bitartez lan egin gabeko egunak ere absentismo tasaren barruan kokatzea. Gero aztertuko dugun bezala, honek absentismo tasaren gorakada bat ekartzen du, bereziki krisi garaietan, eta langilearen kokatzen du erantzunkizun hori. Eta amaitzeko bai azpimarratu nahi dugu absentismoari buruzko datuak normalean patronalaren mesedetan jarduten duten aholkularitzek egiten dituztela publiko oihartzu mediatiko handiarekin. Europar Batasunako estatu ezberdinen azterketa bat eginez, egia da absentismoak ulermen oso ezberdina daudela. Eta zenbait estatutan absentismoa lan harreman eta babes sistemaren sendotasunarekin lotzen den bitartean, beste batzutan langileen irudi alperrarekin edo, ikuspegi zigortzaile horretatik lehen esan bezala ere Espainiar Estatuan kasu. Eta hor, azterketan absentismo tasaren bilakara ezberdinak topatuko dituzue Europar Batasunako zenbait estaturen baitakoak, baina gaur azpimarratuko dugu Hego Euskal Herriko absentismo tasaren bilakaera agertzen den grafiko horretan, 2020an izugarrizko gorakada bat ematen delako, deigarria da eta uste dugu garrantzitsua dela aipatzea. Guztiok oso presente izango dugu, 2020an COVID pandemia izan genuen eta ondoriozko gaixoaldien gaixotasun bajak gorakada egin zuten, baino ez hori bakarrik, baizik eta pandemian zehar harturiko neurriek ere baja hauek areagotu zituzten, adibidez konfinamendu, kontaktu zuzen izateagatik harturiko prebentzio neurri batzuk eta bar. Eta urte honetan ere ekonomiaren ia erabateko geldialdiaren aurrean ERTE pila bat martxan jarri zien eta honek ekarri zuen ere 2020ko absentismo tasaren izugarrizko gorakada hoi. Esan behar dugu ere ondoren jaitsiera bat eman dela, baino ez dela 2012ko balioetara bueltatu. Azterketa honek jasotzen duen bigarren atalean, egin dugun kalkulo propio bat jasotzen du, eta da, lehen esan bezala, absentismo
tasan zentratu baino nahi izan dugu absentismoaren kelaino hori argitu. Eta beraz, errealitatean absentismo tasa residuala dela ondorioztatu dugu. Inolako azalpenik eman gabe lanean huts egiten duen langile kopurua ez da inondik inora esanguratsua. Eta aldiz, absentismotzat jotzen den ia 100% langileoi dagozkigun eskubideak egikaritzagatik lantokietan lan egin gabeko egunak dira. Horretarako, absentismotzat hartzen diren lanorduak ordezkaritza sindikala baliatzeko erabiltzen ditugun orduekin alderatu dugu, gurasotasun baimenekin eta lan kontingentzia edo kontingentzia arrunta medio alde baterako ezgaitasunekin. Modu hontan, ordezkaritza sindikalerako absentismotzat jotzen den 0,4 erabiltzen dugu langileok, gurasotasun baimenak absentismotzat jotzen den horren 11% ia 12 suposatzen du, eta aldi baterako ezgaitasunak absentismotzat jotzen den horren 75%. Hau da, gehiengoa, absentismotzat jotzen den horren gehiengo absoluto bat, langileok gaixo egoteagatik izaten da, eta gaixo egoteagatik ez gara lanera joaten. Hemen ere esan, datuak eskuratu ezin izan ditugula, baina osoikoak diela ere lizentziak, eta hori ezin izan dugu datuetara eraman, horregatik aipatu dugu ia 100% dela, absentismotza jotzen den ia 100% hori dela langileoi dagozkigun eskubideak egikaritzetik eratortzen dena. Azterketaren 3. atalean, lan merkatuaren egiturazkoa den prekarietatean jarri dugu ikusmira. Eta prekarietatea oinarri dituzten lan eta bizi baldintzak direla lan merkatua arrakalatzen dutenak azpimarratu nahi dugu, ez? Hemen batetik gogoratu Hego Euskal Herriko prekarietate indizea 49 pasatxokoa dela, hau da, 25 eta 64 urteko ia 2 herritarretik batek ez duela diru sarrera nahikorik enplegua eduki arren bizitza duin bat eramateko. Bestetik, lehen ere aipatu dugu, baina enplegu erregularizazio espedienteen eraginpean dauden langileen lan egin gabeko orduak absentismotzat hartzen dira 2020 urteaz geroztik. Honek Hego Euskal Herrian berezik industrian absentismo tasaren handitze bat ekarri du, baina horren atzean erteak daudela jakin badakigu. Eta prekariateari lotuta, absentismoak edaturiko lanera joaten ez den langilearen iruditegiari ordu estren errealitatea kontrajarri nahi diogu. Izan ere, 2020 urtean adosturiko orduak baino gehiago lan egin genuen langileok. Horietatik 73 pasatxo ordaindu gabekoak izan zirelarik. Langileen 57%ak ez du ordu estrarik egiten. Aldiz, soldatapekoen 26%ak ordaindu gabeko ordu estrak egiten ditu. Hau da, 4 langiletik batek. Nabarmendu behar dugu ere, ordu estren 63,58 ordaindu gabekoak direla, eta 86tik kopuruak gora egin duela. Hemen ere azpimarratu behar dugu eskuragarri ditugun azken datuak 2020koak direla. Eustat eta INEko datuak hartuta, ordaintzen ez diren ia 600.000 ordu estra daude. Patronalaren mozkinetara zuzenean bideratzen direla. Baina realitate honek langileengan ere ondorioak ditu. Batetik ondorio zuzenak, osasunean, lan istripuetan, eta bar. Eta bestetik enplegu suntsiketan ere eragiten du, edo enplegu suntsiketa hori errazten du. Izan ere, aipaturiko ia 600.000 ordu horiek kontutan izanta,
3.893 langileren soldatak aurreztea dakar, edo beste modu batera esanda, ia 4.000 langilek ez dute gizarte segurantza kotizatzen. Eta, prekarietatearen azken atala hau bukatzeko, osasunaren zainketa eta lan osasunean nola ez arreta jarri dugu. Gure bizi baldintzen okertze bat ere aurrikusten dugulako. Batetik, lan gaixotasunak areagotu diren arren, osalenen arabera 8,8 aurtengo apirilean, prebentzio zerbitzuak oroar eta zehazki kanpo prebentzio zerbitzuak gero eta lan gaixotasun gutxiago jakinarazten dituzte. Bestetik, osasun sistema publikoan dauden murrizketek gaixoaldiak baldintzatzen dute. Batetik, itxaron zerrenden luzamendua ikusten dugu, eta honek logikoan bezala bajen luzamendua ekartzen du. Eta bestetik ere, hainbat zerbitzuren privatizazioak itundutako azpikontratazioak egiteak zerbitzua bera hobetu baino, diru publikoa esku pribatuetara bideratzea ahalbideratzen du. Eta amaitzeko, kontziente gara lan munduaren zahartze bat gertatzen ari dela, eta bereziki 55 urtetik gorako langileen kopuruak egin du gora, eta honek ezinbestean zaintza eta osasun arretari arreta eta denbora gehiago eskaintza dakar. Orduan, azterketa honetatik esan bezala azpimarratuko genituzken ondorioak 3 dira. Bata, absentismoa patronalak sortu eta eragindakoa dela. Bigarrena, lan merkatuan egiturazkoa den arazoa prekarietatea dela. Eta hirugarrenik, egoera honetara erabaki politiko batzuk ekarri gaituztela, eta beraz, horiek aldatzea posiblea dela. Eta besterik gabe, informazio gehiago iporregoa.eus webunean aurkituko duzue.